bakoitzak ongi ulertu du zein den bere papera, eta oraingoan ere lerratzea tokatzen zaigu. Bizi dugun momentu historiko honen aurrean, milaka gara herria eraikitzen jarraitzeko autua egin dugun gazteok, eta borroka hori alik eta espazio gehienetara eramateko pres gaude. Erronka ez da makala. Alfonso Alonso, uste genuen ezetz, baina bueno, jarraitzen dute. Alfonso Alonso kostiralean esan zuen, Partido Populararen lehen helburu nagusia dela EH Bildu ez gobernatzea Araban. Eta bi gogoeta datozkit, lehen gogoeta. Alonso informazio zona dauka. Ze baieztatzen du EH Bildu Araban gobernatzeko moduan dagoela. Eta bigarren gogoeta, ondela gutxere, plantatu zuten, beren helburua zirela, Marotoa gobernatzea alkate izatea orain dela urte, eta Madrilgo diputatua orain dela bi aste. Ba, bueno, ez du ematen, beren helburua markatzen dituztenean oso fin dabiltzala. Beraz, esara dio moduan, no hay dos sin tres. Gobernoan egon diren eskutik hiri hau atzean gelditzen joan da. Eta hau da unea, orain da unea erabakia hartzeko. Erabakitzeko gainbera honekin konformatuko garen, edo hiri eredu berri baterantz aurrera pauso bat eman nahi dugun. Feminismoarekin kaleak bete duten hiria, pentsionistekin, hezkuntzarekin, martxoak hiruekin, edo eskubide berdintasunean kaleak bete dituen gehiengo eraldatzaileak hartu behar du erabakia. EH Bildu buru duen gobernu batek bakarrik alda dezake Gasteizko narabidea, hiri honek duen potentzial osoarekin. Eta bestiarekin hasi gara, eta besti horren izenburua ez dakit ezagutzen duzuen zein den, baina da amaieratik hasi. Eta amaieratik ere hasi gara gu ere. Etapa honen amaiera alkatetza lortzea delako. Etapa honen amaiera ezberdinen arteko lana indartzea delako. Etapa honen amaiera ezberdinen arteko batura delako. Irabaztera goaz, guazen, guztion artean lortuko dugu, aupa zuek!